Eta gaur ostirala izan da, lehen aipatu dugun bezala, gai alaiagoak hautatu ditugu, gaurko gure elkarrizketan, Karrikiri elkartetik, Goreti Beunza berriro ere, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Berriz ere tokatu zaigu zurekin topatzea, gustora asko, duela nahikotxo, ez ginela elkartzen, ezta? Inoterik aurrean. Hori da, ilauterietako jantzi eta osagarriekin egin genuen ura. Beraz, ongi etorri berriz ere. Mila esker. Zurekin beti gai pozgarriak eta alaiak. Zer daukagu momentu honetan Karrikirin, zertan zabiltzate eta udaberria ja iristear dagoela, ze prestatu diguzue? Begira, udaberriari begira, antolatu dugu udaberriko pilulak, indar berritzeko solasaldiak. Udazkenean egin genuen pilula batzuk, antolatu genuen nola ikastaro batzuk, euskaraz erosaritzeko pilulak, eta orain udaberriari begira, bultzada emateko antolatu ditugu 3 hitzaldi. Hasten dira, hasiko dira martxoaren 28an, Garikoitz Goikoetxearekin, jarrituko dugu apirilaren 6an Lorea Agirrerekin, eta 7an Jon Alonsorekin. Horiek guztiak Karrikirin bertan egingo dira, batzutan Kondestable Jauregiarekin ere... Batzutan Kondestableen egin izan ditugu hainbat gauz. Baina kasu honetan, oraingoan egingo ditugu Karrikirin. 28an hitzaldia izanen da, liburu aurkezpena, euskara, esango dizuet oraintxe bertan, euskara irabazteko bidean liburua aurkeztuko digu Garikoitzek, Berriako kazetaria da. Eta Lorea Agirreren hitzaldia ere izanen da Karrikirin, arratsaldeko 7etan. Bere hitzaldiaren titulua irakurriko dut. Bagara nor, korrikako mezuak gorde duena, duela 2 urte Bilbon irakurritako testuaren inguruan, azalduko digu pixkat gehiago. Hausnarketa antzeko bat edo? Luzatuko digu, bertan irakurritako testua, eta pixkat aitzaki moduan egin dugu, zen 9an korrika Iruñen bukatzen da. Badakigu hori, ez? Hori badakigu. Entzun dugu. Bai, pixkat.